Kaixo, ongi etorri poetak maiatzean poesia jaialdira. Gaur, poeta bat daukagu gurekin, Xabier Olaso. Liburu asko ditu, Pupuan trapua, Tximeletrak, Auskalo, Paulen abenturak, Otxateko basoa, Gurarien eskujolasa, Txuntxurrun berdeko, eta badakizue, Xabier Olasori entzun, eta gero, paper bat hartu, eta inspiratu dizuena marrastu. Baietz! Elkarri bizkar emanik, mutik esan gabe, edanean aritzen dira gizonak ziudadeko ostatu ilunetan. Patxada ederrean orditzen dira. Berriro sartu dira arratoiak estolda zuloetara, eta irten dira satorrak lurrazpitik. Zikoinak kanpandorretako erpinera itzultzen dira udaberri garaian, eta maitemindu kutxunek karta eta lastan egiten diote elkarri. Sasoi ederrean daude larrosak ziudadeko lorategian, lorebetean krabelinak eta kimaturik idibiotzak. Guda hotsak aspaldi aienatu ziren ziudadetik. Denborak airean lehertu zuen azken tiroaren izua, eta lehortu zauri mingarrien zornea. Gudaren arrasto zipitzik ez dago kasik. Alabaina, umezurtzen ainkurien oihartzun ozena gelditu eginda betiko, iraganaren lekuko. Non nahi, ziudadeko horma eta bazter orori itxatxirik.